dabei. Und George ist Sergeant geworden. Doch die Armee, sie verkennen, wer sei. Und marschierte hinauf nach dem Norden. Badakau lankide bat, sare sozialetan fisiok terrikola gatzizenakin sinatzen dabena Twitterren. Eta gure biharrian ikusten dugu zen eguneroko egoerei puntietaratzen ondo daki eta txistiak marrazten ditu. Eta hala da gaur, hemen bialdu duten Fernando pazientiakin, tokau jata, beraen txistia zerera ekartzia, eta hain da ze, pentsau dut, onena izango dela imprimitzia, eta gure kortxeran jartzia. Gero jarriko dut zuek eskuratzeko moduko lekuan blogian. Zein da kontua? Pazientiak askotan gurekin tratamientuan dauzela guk esan eitzen ez, ezta? Guk eitzen duzen maniobretatik, 10-etik 9, esateko, ez dakezetan minik emon bihar. Ez dakezetan minik emon bihar. Hau da, bardin egin leikez, tratamientuak eta guk einako esku maniobrak eta bestela, minik emon barik. Eta min emotia ez da bereziki interesgarria. Izatekotan traba eitzen dezku. Ez dugu derrigorrez biharrik min emon, objektibuak lortzeko, pazientia sendatzeko. Antxinan beste era batzuk pentsatzen ziren, pentsatzen zen, mina derrigorrezkoa zala, ez da? Fisioterapian. Baina gaur egunean badakigu hori hola ez dela, hainbeste ikerketak frogatzen daben modura. Eta beraz, holan esaten ditzau pazientiai, min hartzen baduzu mesedez esan, neu jakitzeko eta tratamentua beste era batera inalizateko. Eta pazientiak egoten dira hor batzuk aguantatzen, eta minik dakazu, galdetzen dugu taurak. Ez da minik, zuek segi. Jo fuerte, nik ez dakat minik eta hor zauz, tratatzen, minik ez tabelakuan hartzen. Eta lako baten, amaitzen dugu tratamientua, badoia kalera pazientia, eta eranun enteratzen garan, 3. personetatik, paziente horrek gure konsultetik urten eta komentaudetzala lagunari, joder zelako mine emondeztan gaur, oierrek. Mesedez eta favorez, zertara jokatzen gabiz? Zer gaitxik aguantatzen dozu, zer gaitxik ez tezkuzu esaten, tratamentuan, min hartzen zauzela. Eta, mesedez, hori ez da bape atsegina guretako. Gogoratu, guk eitzen duzen maniobretatik geixenak, min barik egin lehikezela. Eta beraz, mesedez, min hartzen basabiz, esan zure terapeutiari moldatzeko. Begegnete ihnen neue Rasse.